Eta beste kontu bat ere azpimarratu behar duguna, gaur jardunaldiak ditugu Koruñako banderari begira bigarrenak, baina independienteak dira nolabait puntua banatzerako garaia. Hori bai, banderari begira atzoko diferentziak aipagarriak izanik, gaur dugun itsasoarekin ez dira horren handiak. Ibon, nire ustez behintzat, alde baldin badituzu segundoak, beti mesederako da. Adibidez, emakumeetan, San Juanek 20 segundu ditu, 20 eta 31 hori joren aurretik. Eta gizonezkoetan, Urdaibaik 8 eta 86 zirbenari, eta ia 15, 14 eta 92 Hondarribiari. Baina, itsaso barearekin hori aipagarria da. Gaurko baldintzetan, ez horren beste. 10 segundo azpitik, era bat errekuperagarria zalantzarik gabe, eta Hondarribiaren 14 horiek ere, gaurko giroarekin, atzo izan genuen olatu bat, ondo jotako 2 olatu baino ez dira. Bueno, emakumeak ari dira, epailen agindutara kokatzen, lehen kaletik gaur Hondarribi arituko da, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Orillo, eta laugarrenetik Donostia Arraun Lagunak. Eta ontziak ari dira, epailen agindutara hor kokatzen. Eta azkar antzemango duzue, anemometroaren datoa, nola balitzetan ere, ederki antzeman daiteke, nola astintzen ditu haizeak banderatxoak. Atzoko jardunaldiarekin, beste ezberdintasuna, atzo ondo gutxiago zegoen, itsasbera garaian jokatu zelako estropada, gaur itsasgora ez da oraindik, horrek sakonerak ere aldatzen ditu eta normalean itsasbera garaian olatuak gehiago markatzen du. Baina gaur itsasoa ere atzoko baino handiagoa baita. Bueno, ontziak hor dira. Badakizue, 12 laurden gutxiagotan ditugula urten igande eguerditan estropadak, larunbatetan beti 6etan, baina badoaz. Hor dira emakumeak, eta atzerapenik gabe, atzok gora bera gehiago izan genituen, baina gaur nahiko zintzoekin diote lanari, eta errenta ederraren jabe. 2 egunetako denborak batu egingo direlako zelkapenari begira, arroxak, San Juandarrak. Baina, zelkapenari begira, ea, aldaketa dagoen gogoratu orain arteko 3 jardunalditan, San Juanek lortu duela garaipena, eta jadanik estropadaren buruan kokatu dira. Hor da Orio, baita ere gainean. Eta Hondarribia eta Arraun, hauen artean beste lehiaketa badago. Zelkapenean Hondarribiak 3 puntu ditu, Donostia Arraun Lagunakek 4, eta estropada asko falta dira, 14 dira guztira esan dugun bezala, baina azkenengoak play-offa jokatuko du, aurten hori nobedade nagusia da, eta azken aurrekoak bermatuta izango du Euskotren Ligarako txartela, lehenengo biekin batera, datorren denboraldirako 2019 urteari begira. Goazen aurkezpenekin, Ibon, argi dago aldaketak ondo neurtuta hemen, txapelketak ere badatoz, Gipuzkoako txapelketa, baita ere Bizkaiko txapelketa, datorren asteazkenean, baina ligari begira askotxo dago jokoan, Ibon. Hondarribitarrek, orain ikusi dugu Hondarribitarren treneroa 2 aldaketa egin dituzte Estriborrean, Iratxe Hernandez eta Nerea Ibanez, sartu ditu Iker Kortesek, horretarako aldaketa batzuk egin da. Aurretik Arraun Lagunak ikusi dugu, aldaketarik ez, gaur Donostiarrek eta San Juandarren treneruan 3 aldaketa. Estriborrean 2, Joana Ali Jostez, 3. tostan, Andrea Ubina geratu da lehorrean, eta 5. Iana Kardelatx sartu da, eta Bagorrean berriz, atzo lanean aritu etzen, Irene Arbeo, 5. tostan tiran ari da. Irtera oso ona San Juandarren, Ona, hori jo ere jadanik sendo, bigarren postu hartuta, eta diferentzi nabarmenak gaurkoari dagokionez ere. Esan dugu, 3. posturako lehia, Donostia Arraun Lagunak eta Hondarribiren artean. Eta hemen ditugu Orillotarrak, 3. kaletik, eta esan dezagun, sendotasun itxura ematen ari direla. San Juandik Oriora koskatxo bat badagoela, bai. Baina Orioren gandik urrengo bikote horretara ere, badago koska eta aipagarriagoa oraindik handiagoa. Bi koska esango. Bai, bigarren leku horretan sendo, San Juandarrek, noiz akatsa egingo zai Orillotarrak, gaur Santi Zabaletak 4 aldaketa egin ditu, 3 Estriborrean, Itxaso Azkonobi eta Andrea Martin eta Miriam Aizpurua Estriborrean sartu dituenak. Eta Babor espaldan berriz, Edurne Moreno.
Eta gaur ere Lugainen ontziarekin Donostia Arraun Lagunak esan genuen irilarena azkenengoz erositakoa urre baretarako eta egokiagoa ikusten dutela eta itsasorako nahiago dutela Lugainen zaharrarekin jarraitzen. Aldaketarik ez, gaur. Horre ekain arte entrenatzaileak, neska berdinak, 14ko berdina, hortozta aldaketa batzuk egin ditu, eta Mikel pixka bat harrituta, horrelako giroarekin, inork ez duela palka txikiri jarri, pestainatxoarekin bakarrik, entrenatzaileak bakoitzak hartzen ditu erabakiak, ez gara gu hasiko noski izaten zer egin mortu, baina bintzat, harritu egin hau, hor, zuritasunak eta ikusten baita, haizeak eta itsasoak benetan indarra handia duela. Itsasoa jadanik bataz bestekoa igotzen ari da, metro bateko olatuak, beti diogu, honek ez du esan nahi olatu dana metro batekoak izango direnik, bataz bestekoa bai, eta gogoratu olatua bekaldetik goraino neurtzen dela, araututa horrela dugulako, eta, bueno, datua hor dago, baina egia da, Ibon, zuk diozun bezala, behar bada, pronostikoak guztiek ikusi dute, aztertu ere bai, baina goizean goizona etorri, goizeko 9:30 da esatezu, bueno, ez dago hain txarra edo, eta estropada eremua oso ondo ezagutzen ez baduzu, behar bada engainagarri gerta daiteke, hor lehen ordu hortan ikusten duzuna, ez da? Ados, erabat ados, etorri garenean eta gu baino lehenago etorri dira entrenatzaileak, honek ez dut igerileku bat esango, baina baldintzak beste batzuk ziren, eta atzo ere, iragarpenak esaten zuena baino, haizek egiago ekarri zuen, eta gaur ere, momentuz, betetzen ari da. Horain dagoeneko kanpoan dira, Bai, eta Donostia Arraun Lagunak eta Hondarribiren artean 2 segundo, atzo ere horrela joan ziren, brankas, gero maniobran hobeto ibili ziren Hondarribiarrak eta poparian aprobetxatu zuten haien aukera. Ea orain, 200 metro, pasatxo, oraindik, eta ontzia zamuluka ikusten ditugu. Nabarmen. Orain, San Juanek azeneko minutu honetan hori 4-5 segundo kendu dizkio, badia inguruan eta horiok ongi utzi dio, orain itsaso zabalean, begira, plano, itsaso zabalean biltza terneruek. Irudi hauek ez dute, gezurrik esaten. Eskutatzeraino, itsaso kolpeak, horiek ikiragarrizko mina egiten diote, arraunketa galtzen da, kolpe bizi-biziak izaten dira, eta hor arraunketari gutxieneko jarraipen baten matea, ez da bat ere erreza izaten. Argi gaur ere, ziabogak. Ziabogak baino, patroiek arazoak izaten dituzte ziabogara ondo sartzeko, ongi kolokatuta sartzeko. Ikuspegi orokorra eskaintzen digunean, Galiziako telebistako realizadoreak errespetua sartzen du, Hor, kanpokalde hori arriskutsua ez dugu esango, baina oso nahasia bai. Oso nahasia, eta gu hemen ederki gaude, eserita lasai, baina horregote hutsak lanak ematen ditu. Abantaila oso polita, polita baino ederra. Batelerena. 11 segundu, eta orain parekatuta Donostia Arraun Lagunak eta Hondarribi atzetik. Begira gaurren, nola? Pasatxo. Arazoa da, haizeak tira egiten ditu, eta ezin nahikoa zabal sartu. 6 eta 23. Olatuaren norabidea atzoko bera. Bai, bentaja handiarekin datoz eta segurutik jo behar da. Hor da hori jo. San Juan darren arazo bera. 13 segundu gehiago. Hondarri bitarrek. Bueno, naguisek ondoen momentuz. Hori 6 eta 37ko denbora hartu diete. Arraunare hori zaio, Donostia Arrauneko zerari. Eta orain ere pekatua. Gaur Arrauna galduta, baina erortze horrek ekarri du, bai, baina hala ere Hondarribiarren maniobra askoz ez ere finagoa. 6 eta 46 Hondarribiarrentzat denbora, eta Donostia Arraun Lagunakek 6 eta 52. Eta maniobra ostean, 2 segundu gehiago, San Juanek hori, Ziabogan 13, orain 15, Hondarribia 21 eta Arraun Lagunak 32. Zer den, maniobra garaian 6, orain jadanik 10-11. Nik esango nuke, lau treneriotatik, nolabait izateko traza, edo, bueno, raskia goiti begiratuta, egokina Hondarribiak, gainerako hirurak ezin trabestuta sartu. Haizeak usten ez dielako, noski. Eta gero gizonezkoen kasuan ere, bere ikusko du, gauza bere ikusko du. Hemen ari gara ikusten. Begira, Hondarribiarrak. nahikoa trabestuta, eta hor, Donostiarrena.
lehenengoz pasa, eta gero arraunak ies egin. Amaiaren Muguruzak arrauna sartu duenean. Hor berriro. Eta hor arazoak. Eta hemen, San Juan darrak, Ziaboga garaian. Begira, babor guztia zilaka, gutxitan ikusten da hori. Espaldakoak ere zilaka. Eta poparian San Juan oso ondo dator, ongi trebatua daude. Diferentzia orain 22-23 segundutan dugu. Eta ematen du Arraun Lagunak olatu ederren bat hartuta, pixka bat hurbildu dela. Orain Hondarribi eta Arraun Lagunaken artean 6 segunduko diferentzia, bi traineru badute aukera Donostiarrek 3. postu hori berreskuratzeko. Sailkapen nagusiari begira, argi dago San Juanentzat gauzak oso ondo daudela. Lautik lau irabazita, egia zen 14 estropada izanik, noski. Joan zen demoraldira arte, aurreko 9 ediziotan Euskotren Liga 8 jardunaldi izan ditu. Eta lauko kopuru honekin, erdi egina zegoen, orain ez, 14 dira guztira. Baina beste sendotasun bat azaltzen dute. Bai itxasoa pare dagoenean, eta baita ere, oraindik handiagoa, itxaso zakarrarekin ibon. Eta oraindik ez da bukatu, baina asteburu honek lehenaz gaineko konfidantza emango die, Anartz Gerinoren emakumei, pentsa. Ona etorrita baldintza hauetan, atzo, 20 segundo. Eta gaur, 3 minutu falta direnean, 2 minutu falta direnean, 20 segundutik gorako abantaila hori, horrek atelerakar eta sendoagoak egingo ditu. Bueno, eta bide batez, arraunzalei, esango diegu, konfirmatuta dagoela Espainiako txapelketa hemen Koruñan izango dela, eta ez estropadaren honetan, baizik eta Herkules Dorrearen beste kaldera dagoen portuan, trasalatikoen kai horretatik irten, eta hortxe izango da Espainiako txapelketa abuztuko lehen asteburuan. Eta Hondarribia 3. postuari eusten, Donostiarrak hurbildu dira, baina hortxe dago, eta San Juanek hori tarte ederra. Ontziak gurutzatuta. Argi Hondarribia eta Arraun Lagunak, Bai. Elkarren gainera eta hotzen ari ziren. Bai. Eta epailea tartean sartu da. Tartean sartu da. Epailea tartean sartu da. Estibalik ezalak hor ontziarekin arazo bat izan du. Eta orain diferentzia txikia da. Begira. Astudillo, bai, eta atzera begira. Bueno, gora beratxoa, Gora beratxoa, eta hau ez da bukatu. Halako giroarekin, eta hemen begira, Nerea Perezen postura nola datorren gozatzen datu zabek. 30 palan barrura. Arraunean luze. Orain, egustu dute egonkortu egin dela, distantzia San Juan eta Orioren artean. Balizatik atera eta orduan zabaldu du. Joan egin da azkar, bai. Eta atzeko estropadan, Hondarribi eta Donostia Arraun Lagunaken artean, 3-4 segundu. Patroientzat, gaurko guraldia txarra, beti ere kontrako indarra egin behar dute. Arraunaren kontra, ezin dute estriborrera zintzilikatu. Begira orain nadet, kontrako indarra, hori izaten da txarra. Begirakina, hankekoak hor lagundu behar dira. Hori da. Eta hemen dator San Juan. Ia, bai, 0 kalera, nolabait esateko. Eta atzetik lanak emango dizkio Donostiak Hondarribiri, Ez dago 3. postu hori erabakita. Hori 28 segundura dator. Eta garbi aurretik, batelerak San Juango arroxa. Oraintxe ritmoa pixka bat igo dute, San Juan darrek, 33 palan, 34 palan. Hortxe da San Juan azken txampan orain. San Juan, hortxe azalduko da, bai. 12-0 bat. San Juan darren denbora. Atzo garaipena lortu zuten 11-18rekin. Bandera beraz, bi jardunalditara erabakitakoa haientza. Orio ere, hortxe da. Publizitate horren atzekaldetik eta izugarrizko burruka dugu. 2 segundutan datoz, Hondarribi aurretik, baina arrokeriari gabe. Hori orantxe, 28 segundu gehiago erabili ditu. San Juanek 12-0 bateko denbora. Bigarren Orio, arrauneko olatua. Orain Hondarribi. Orain Hondarribik eta orain arraunek du, baina berandutxo izango da. Hondarribi 3.
eta Arraun Lagunak laugarren. 12 eta segundu bat San Juanentzat, Oriok 12 minutu eta 29. Hirugarren Hondarribia 12 eta 52. Eta laugarren Arraun Lagunak 12 eta 53. Diferentziak kontuan hartzeko modukoak. San Juanek hori 28, Hondarribiari 50 eta Donostia Arraun Lagunaki 51. Lautik lau, Ibon Gaztañazpi, Arroxak geldi ezinak ditugu, demoraldi honetan ere. Azken lau ligak irabazita gero. Eta orain arte, Leunean, itxaso onarekin ere bai, itxaso sakarrarekin eta herrioan ere bai. Nagusi dira eta datu bat aipatu nahi nuke, Mikel. Gaur, San Juan darren denbora, atzokoa baino, 23 segundu nekezagokoa, kaskarragokoa. Emanaldiaren hasiera nahikoa datu eman dugu, itxasoaren eguraldiari buruzkoa baino, hau ere oso adierazgarria da. Edo Orio gatzo baino, minutu erdi bat gehiago, behar izan du, alegia, gaurko baldintzak atzokoak baino, okerragoak direla. Halaxe da. Bueno, eta zelkapenari begira, goikaldetik 4 puntuko errenta orain San Juanek, 4-lau irabazita, Oriok 12, San Juanek 16 puntu, eta bekaldean, Hondarribia 3garren 7 punturekin, Donostia Arraun Lagunakek 2 puntu gutxiago, 5 puntu besterik ez. Eta esan daiteke, laguntzi bakarrik ditugunez lehian, ez dirudi, gerta daiteke, baina ez dirudi Hondarribia eta Arraun Lagunak aurreko biak gainditzeko moduan direnik, eta hemen puntuz puntu tartea errekuperatzea ez dala hain erreza. Gizonezkoen artean adibidez atzo Kaiku egun hon bat izan eta batean salto, usta ona. Hemen lau aurkari bakarri direnez eta txanda bakarrean zailtasun handiagoa dago zulo hori gainditzeko, ez da errekuperatzeko. Bat hori, alegia treniru gutxiago daudela, eta bestetik, nabarmen, San Juan darrak maila batean daude, Oriotarrak, maila bat apalagoan, eta gaur-gaurkoz, Arraun Lagunak eta Hondarribiak hori aurre hartzeko, eta San Juan izeresanik ez, nik uste dut, ez du izango milaria, ez da gutxiagorik ere, Arraunen egin behar baita, baina beste maila batean da. Bueno, eta zelkapena hotxe duzue, eunenekoak danik egokituta, bideo finisa erabiliz, San Juanek hori 28, eta datua, luzeak konparatuz, Brankas, San Juanek hori 13 sartu dizkio, eta Poparian 14. Hori izaten da seinalerik honen askotan. Eta hemen bi egunetako denborak kontutan hartuta, diferentzia 28 segundu, San Juanek hori, Hondarribi 1 eta 33, eta Arraun Lagunak 1 eta 42. Eta jadanik Sara Gandara lankidea prest dugu San Juan darren ordezkariarekin aurrera Sara.